Egunon, ni Leire Soriu naiz, eta Booktubergun lehiaketa dela eta parte hartzea erabaki dut. Ekartzen dizuedan liburua 1984 da, George Orwellek idatzitako novela distopiko garrantzitsuena. 1949an kaleratu zuen Orwellek. Liburu hau 1984ko Ozeanian dago kokatuta, un horretan estatu totalitario bat zena. Ozeaniako gobernua, Big Brother izenekoa, bertako kideak lege eta arau zorrotzak betetzera behartzen zituen, zigorren, doktrinaren eta beldurraren medio. Liburua Winston Smithen bizitza jarraitzen du. Smith egiaren ministerioan egiten du lan, historian zehar pasatu diren gertakariak berri datziz. Urteak eta urteak eman ditu bertan lan egiten eta une batean ohartzen da bere lana iruzur baten zati bat baino ez dela. Honen ondorioz eta egiarekiko grinak eramango du Smith gobernuaren kontra jokatzera. Julie izeneko emakume batekin erlazioak mantentzen ditu eta Brotherhood izeneko gobernuaren kontrako talde batean interes handia hartzen du. Hala ere, Winston vigilatuta dago eta larrutik ordainduko du egindakoa. Liburu hau autoritarismoaren eta totalitarismoaren azterketa sakona da. Ikusten da nola jendetza kontrolatzen duten zigorraren, gezurren eta beldurraren medio. Gainera, haien pentsamenduak, pasioak, plazerrak eta ideologia aldatzen eta ezabatzen dute, haien gizaderia eta duintasuna guztiz erauzteko. Liburu hau guztiz gomendatzen dut batez ere historian interesa duten haiei. Hau izan da dena eta guztuko izan baduzue bideoa, like eman eta beste batera arte. Agur!